Eta orain beste mutiko bat elkarrizketatu behar dugu, Unai Algarabel Ortuellarra, pilotazale porrokatua eta hizketan oraintxe ikusiko duzue, entzungo duzue, aurrera Elena. Unai Algarabel, arratsaldeon. Arratsaldeon Elena. Tira, kantxan artista handiak ikusten ari gara, baina kantxatik kanpo ere aurkitu dugu. Artista bat ez dago, Unai, zuk ezagutzen ez dezunik pilota munduan, edo? Ez, eta bai, Xabier Rekondo komentatu zuen igande, ostiralean Momo Medinaren hilera, eta nik uste San Juan de Ixtaiopanen agur bero bat egin behar diotela Momo Medinari. Tira, pilotazale itxua. Ze itxura traza hartzen diozu gozatzen ari altzara orain ikusten ari zaren partidua? Bai, asko gainera, asko. Zer zara? Ortuellako Izaki noren aldekoa zarazu? Ni noren aldeko, niri asko gustatzen zait, gaurko bikote urdina, baina gorriak ere, hirukok eta hiruztak ere badute bere nahia. Nahia ere erakusi nahi dute kantxan eta nola ez. Oraingoan, 13 eta 12 erakusten ari da, eta grazia du hirukok asko sartzen ari delako. Gorri edo urdin, nork irabazi behar du partida? Ni gorri, urdin, baina asko ere gustatzen zaitu hiruko eta hirusta ere Munitibartarra. Munitibar asko gustatzen zait, baina nik urdinen alde apostatuko dut, naiz eta hiruko, naiz eta Juan Martinez de hiruko oso nintzen. Eta gero datorren buruz-burukoan, jaunarena, beroitz jaunarena, noren alde, nork irabaziko du? Jaunaren alde, baina baditu, beroitzek ere atzelaria da, atzelariari asko kostatzen zaio buruz-burukoa, baina nik uste dut beroitzek ere badituela bere argumentoak defenditzeko kantxan buruz-buru. Eta bukatzeko, Unai, zu pilotan zalea bai, baina pilotan aritza altzara? Bai, baina gutxi, gehiago palarekin edo erraketarekin eta alduanean esku pilotaz bai, baina pilota goxuekin. Hasi nahi urte honetan probatzen, ez basen urtean hasi nintzen abenduan probatzen, baina bai, hasten ba naiz eta jokatu behar baldin badut, profesional pilotekin ez dut jokatuko. Zure jarduna? Goxuekin jolasteko dut. Zure jardutea gehiago gustatzen zaizu? Bai, eta esatari lanetan egotea ere gehiago. Etxean ere nago kaskoekin, beti edo mikrofono batekin, aitornarekin komentatzen partidak, eta hau niri euskitze berria izatea erakartzen nahi du. Eta gainera asko erakartzen dugu. Tira, Unai, eskerrik asko, hause da, hau artista Ortuellarra. Mikrofono gabe, lanik gabe azkar utziko gaitu mutikonek jarraituzko. Eskerrik asko, segi gozatzen partidaz. Beste gauza bat apuntatu nahiko nuke. Partida guztia jarraitzen dituela eta ostiralekoa eta igandekoa jarraituko dituela. Xabier ere badago partida bat ostiralean Galtzarako Santo Domingo Nerriosan, arratsaldeko 8:00 aurrera albauzue, joan pilotaleku horretara, baina ni zintzo egongo naiz ostiralean gaueko 10:00 buruz-buruko egoten hantxe izango zarete, eta hirugarrena pilotalekuan Donostian, eta ni hantxe izango naiz ere Euskal Telebistaren lehendabiziko katean ikusten erretransmisio hori. Bejon deizula, Unai, eskerrik asko, segi gozatzen jaialdiaz, mila esker. Unai Algarabel, hau da elementu hau.